Hacemos una así, la bandera que esté incluso. Azteko, ongi etorriak irungo da berriro. Nire zorienik beroena Guadalupekoari zuen arrakastaren gatik. Orduan, txalo bero bat, no? Bueno, Joseba, Laguna Gorrerreko zera mailak, gaurko eguna betirako gogoratuko dugu, bai? Hogeita bat mendean, bosgarren aldiz Ama Guadalupekoak Kontxako bandera irabazi du. Azken hamarkada honetan 4 aldiz lortu duzue. Orduan, Josemi, honi, urrezko hamarkada deituko diogu etorkizunean edo nola, no? Ez da izen txarra. Bai? Baina, zoritzarrez, aurtengoa beste arrazoiaren gatik historiara pasako da. Virus baten gatik, zoritzarrez, Kontxako bandera jenderik gabe ospatu zelako. Baina, beti Irun eta Hondarribian, beti, elkarrekin, bandera hau, arrakasta handi hau, ospatu nahi dugu. Jenderik gabe, bai, baina badakizue guztion bihotzak zuekin daudela. Eta etorkizunean ere egongo direla. Hau, den hau pasako da, eta etorkizunean berriro arrakastak ospatuko ditu. Yo quiero solamente 2 palabras que son de felicitación, porque en lo deportivo habéis hecho lo de siempre. Y el mérito es el de siempre, que es muchísimo, porque aquí nos estamos acostumbrando mal. De hecho, 5 en una década, 4 en una década, 5 en lo que va de siglo. Yo creo que es mucho y realmente es un tiempo de oro para
para nosotros y supongo que así lo estáis apreciando, aunque con el tiempo seguramente todavía lo vais a valorar o lo vamos a valorar todos más lo que está suponiendo esto para el club y para las aficiones, ¿no? Pero es verdad que, claro, vivimos en un mundo en el que todo está relacionado y, bueno, todo lo que nos está pasando está afectando de lleno también al deporte y al deporte que es además un espectáculo como el vuestro, más todavía. Y sí que produce un poco de tristeza también, ¿eh? Ahora, yo creo que el aplauso que habéis recibido al llegar a la plaza, que no parecía que hubiera tanta gente, ¿verdad? Pero ha sido, ostras, ha sido fuerte. Y eso quiere decir que hay mucha gente que os está trasladando, como os decía también antes en euskera, que no está aquí, pero que sí está de corazón aquí. Y muchos mensajes que he tenido yo esta mañana, algunos que no he contestado porque me preguntaban, ¿va a haber recibimiento? Y ahora les contestaré después, ¿no? Pero no quería tampoco, no quiere uno ser mal educado, pero bueno, hay muchos que me han preguntado y ahora viniendo para aquí también, dice, ¿dónde vas? ¿Que vas con el pañuelo? Digo, no, he quedado aquí en el ayuntamiento, ¿no? Realmente, bueno, es un tiempo extraño y esto pasará a la historia, espero que solo este año, pero en cualquier caso, nosotros, yo en nombre de la ciudad de Irún, quería trasladaros el cariño, la afición, el sentimiento de identidad que produce cada vez que ganáis la Concha y cada vez que hacéis las cosas que hacéis, porque lleváis una temporada que tiene pinta de que incluso, no sé si la Liga, ¿no? Tiene buena pinta. O sea que, de corazón, mi enhorabuena. Vamos a tomarnos una copita, pero antes quiero que tú digas algo y antes quiero que cantemos todos juntos, ¿no? Gora ama Guadalupekoa, Gora, Gora Hondarribia eta Gora Irún. Gora. Bueno, ez dakit betiko hitzak ez, holako egun batian, sekulan ez du nahi izaten ezer prestatzea, gero segurazki prestatu ez gero suerte txarrak hartzen du ez. Eta gero baten iristen zera hona da, eta idea asko buruan, eta oso ondo ordenatu izinean ez. Bueno, lehendabiziko hitzak dudik gabe, zuk esan duzun bezala, urte oso zaila joan da, oso negu gogorra joan zen, bileira bat baino gehiago bat eta bi baino gehiago izan genitun taldean hori, telematiko bidea berri horiek eta gauzak ez ziren batera argi. Momentu zaila pasatu genitun eta, bueno, momentu hartan, jonik horretzen naiz, konfinatuta genuten egun batean nola erosketa batzuekin dela junda, nola Hondarribiko zarratek esan zian, Josemi, pena bat bakarra dieta, orten ez diuk estropadak ikustu da. Pena hori bakarra zeukan. Eta, bueno, nik esan nion, bueno, ikutsiko dugu, a ber. Eta, holako, esfortzu guzti horrek, balio izan balin badu, Irungo hainbat jendeari, Hondarribiko hainbat jendeari, gaizki pasatu duen jende askori, gaurko gunean behintzat, pos bat emateko edo momentu hon bat bizitzeko orten, gure aldetikan horrek guztiz betetzen dugu, bandera baina gazoz gero. Eskerrik asko Irungo herri guztiari benetan, guretzako gore bada, beti gauz behar esaten, baina eskerala sentitzen dut. Eta alkaitek esan duen esela, Gora Guadalupekoa, Gora! Gora Irun, Gora! Gora Hondarribia. Gora! Eskerrik asko! Bai, ez? Nakagun lehengo igandeko renta txori, o 8 segundo horiek, pena izango zen, galdu izan behar genuen, ez? Pero gaur beste gure estropa egin dugu, beste ehuneko eman dugu, eta guk ematen dugu guk ehunekoa arerio txarrak o arerio oso gaiztua gara, eta gaur demostratu berriz. Bueno, irabazte beti polita, egia esan,
estropada gogorra izan du da, baina bueno, gure alde ekartzea ahal izan dugu, joan den asteko koltsoi hori ere alde geneukan, eta bueno, jakin izan dugu momentutik aurrera disfrutatzen, gure bertsiorik onena ematen, eta bueno, azkenean bandera hori etxera ekartzen. Bueno, ospakizuna polita, bai pena jendia zagolako, baina bai polita klubako direktibo guztik, patrozinadorek eta neskak antzauden guri itxaroten, ez? Azkeneko kluban osasuna hori da, dakagun elkartasuna eta dakagun gauz hori pozgarria ikusten duzu daudela zuekin bai irabazi ez galdu eta gaur ikusi duguna geldituko zait nire rekordotako kluban gauza dela. Bai, urtea oso gogorra joan da, ez? Kontuan edukita baldintza horiek etxean entrenatu behar izatea, ez jakintasuna, ez? Ja temporada garatuko zen, ez zen garatuko, ikusita gizartea ze puntutan zegoen, ez? Gogorra egin da, ez? Porque etxean entrenatzen aritu gara, askotan gogorik gabe, eta orduan, alde horretatik, meritu handia eman nahiko nioke, aurten lortu dugunari ze ez ditugu besua jetxi, eta gai izan du gara, momentu honean iristeko estropada garrantzitsu hauetara. Ba, ipena eman digula, esan dutenen bezala, han ez egondu esanak, baina seguru nago jendia gozatzen dula eta post dindela, eta jakinet jende asko negarra indula gaur guki bandere bazita, osake, berai esker ere bai, nahizta ez egon, hau bereintzat ere bai. Bai, egia esan, beti gustatzen du irabaztiak, ez? Eta alde horretatik hirugarrena jarraian dela kontuan edukita, berezia. Ba, 3 urte jarraian, seinale ondo egiten dugula lana, ondo iristen garela kontxa jokatzea, eta ondo iristen dena kontxa jokatzea azkena hau daka, ez? Denbora gutxitan zaude, gauzak ondo egin behar dezu, 3 urte da oso ondo egiten, eta 3 garaipen itxea. Ez dakit oso ondo egia esan nola izango den egunaz. Normalidade berri honetan ez gaudegu oso insertatuta, orduan, ospakizunen asunto guzti hau, agintzen digutenaren moduan egin beharko dugu, eta desberdina izango da. Baina, gu gure garaipenarekin geldituko gara eta saiatuko gara dugu moduan ospatzen. Egunon, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko eta zorionak berriz ere. Eta gainera, gaur, noski, holaxe gaude, eta inoz minio gehiago, herri ordezkario, herritarren ahotsa dugunez, zorion horiek benetan eman egizizugu denen izendian. Lehenbiziko hitza gure neskakentzat. Uste dugu,
txanda irabaztearekin estropada ederra egin dutela. Eta uste dut, bide horretan, oraindik ere oso handiak emango izkigutela. Eta haiei ere eskerra. Eta nola ez, Kontxako bandera irabazita, eskerrik asko eta zorionak. Nola ez den diskursoetarako eguna, kantatuko dugu. Kantatuko dugu zuen laguntzarekin, Ricardo, horriak favorez, Jesus Mari Mendizabal ezaguna dela. Eta hola Jesus Mari lapizkoa egin du. Eta orduan, zuen laguntzarekin, kantatuko ditugu lau bertso gehiagik kantatu nahi ez duenak, azkeneko mundua, azkeneko bilerra posibilitik kantatu. Eta ingo dugu brindisa, azkeneko bertso gehiagik. Ondo edo dituzte. Beraz, aurten berriro hementxe gaude, hirugarrenez segidan, ene Kontxako bandera honek zer poza ematen didan. Hondarribian kanpaiak ere txorratu dira dirindan, deklaratua zerrian arran, lanean zebat egidan. Deklaratua zerrian arran, lanean zebat egidan. Hondarribia arro berriro, poza zoramenekoa, guk traileruan emisi eta txorban aldamenekoa. Txalogarria bidazoako, arraun urte zurdekoa. Milaka eskerta gora gure, ama badanon urbekoa. Milaka eskerta gora gure, ama badanon urbekoa. 2020 iraila amairu, hiru urtetan Hondarribia Kontxatik banderak idu. Gutxi batzuok hementxe gaude, udaletxean ez digu. Birusa biruz, pozaren poza, inorken dugu ez digu. Birusa biruz, pozaren poza, inorken dugu ez digu. Honik honenak jarrita ere, barekorik ezin topa. Gure mutilei deusek ez die, balentria hau oztopa. Txamaika bakoan aturik beraz, egin dezagun autopa. Kontxan 14. bandera, gure herriari oa. Kontxan 14. bandera, gure herriari oa. Zer den izatea. Eskertuta, pozik, joan den urte saia honetan lehendari ezin gauza, demoratian nolabait ere salbatu edo ospatu izateko aukera izateagatik, Kontxako estropada gara dagoen nahiz eta desberdinak esan jokatzeko aukera izateagatik, zuritu daude, eta gainera baino dugun taberraekin, zer gehiago ez. Gehien bat, herritar eta bidazoa eta guzti eskaini, gehien bat, ni gaizto honekin pasatzen egin pertsona guztiei, egun polita pasatzeko aukera mamari bai dugu bintzat, uste dut egin dagoen guztiak baleko izango dela. Arraunari entrenadore eta direktimo milionekin ere eskerrero enak eman, eta herri guztiei berdin, zure zabete horrezkari gaur hemen, jendek ezin dugun brekin, baina, ospatzeko etorriko dira, zailena bandera irabaztea zen. Mila eskerre guztiei, eta opa indarri. Eskertzen dugu jendeak bihotzez ospatu nahi duen hori kalian ospatzeko ditugun trabekin
jendeak egiten duen alegin hori, ez? Barrendik bizitzeko, minon ez hainbeste jendea metatzeko. Eskertuko dugu gaur ere denak hori gogoan hartuta, hori betetzen bali badu. Denak ari gara elkarrekin, eta denak egin bat dugu elkarrekin, horren aurrean. Eta pandemiaren aurrean, eta nahi bat dugu. Eta hori dela eta saiatzen ari gara orain, streaming bidez eskaintzen, onara urrindu ez daiteken jendeak. Eta noski, azkeneko hitza, brindis hainez, klink, gabe, bine bai, esan gartu dugu, ez? Gora, ama Guadalupekoa! Gora! Eta gora Hondarribia! Gora! Brindis gabe, hola. Zorionak, eta gure buruari. Eskerrik asko. Cosa política, ¿vale? Y sacarla. Carri, txarra. Bueno, espero, egia da joan den igandian ere kriston lan egin genula, gaur bentajakin iritsi gera, eta igual espero ez da hitza, baina, bueno, animoak egin ditun, ilusio ere bai, baina inbiarra dago joan da egin, eta, bueno, ala joan gera, egin indugu, kriston estropada egin dugu uste dut, eta, hori, bandera eder hori berriro Hondarribira ekarri dugu. Bueno, bagenekin oso momentu honen gendela, eta gehonen lan egite bat ima gendun, berriz ere estropada bikain batiteko aukerak genitula, ez? Eta alaxe izan da. Planteatu dugu estropa pentsatuz, ez gendula abantaikan, aurroki gandetikan, bestela hiltzei, igual deskubo bat izango litzakela, ikusirikan ze aurkari gendun aldamenen, ez? Udara guztien erakutsi dute aurkari horiek gu gainditzeko gehi izan diala, baina bai egia da, gaur indeun estropadakin, oso guztuak gatu gala eta emaitzakin primeran. Bai, hori aurten horrela tokatzen da, baina beste aldetikan ere eskertuta egon behar dugu, bizitu izan dugun urte honekin, azkenean udara denboraldia egin dugu, Kontxako estropada eder hauek jokatu ditugu, eta hori dela nik uste dut eskertzekoa dela, eta gero gainetikan bandera irabaziz, horren beste egun txarra pasatuta gero, eta beste jende sufritzen ikusita gero, gaur behintzat herriei gure zaletu guztiei, post bat emateko aukera izan baldin badugu, uste dut lan guzti horrek pena merezi izan duela. Bai, bagenekin urte berezi bat zala, eta ez zala jendeikan izango, hala ere, badekigu jendeak asko sokerro pasadula, hori baino, bestekaz herrikusi jikan, eta alde hortatik esan nahi geha, ez? Aurtengo garaipen hau gu oso pozik gaude eta oso guztak gaude, baina badekigu jendeak oso gaizki pasaula aurtengo urte berezi honetan, eta berari eskaini genioke, eta berari bialdi animo baita hemendikan. Gehien bat, animatu, egoera honek abar buelta emateun, eta dano normalidade batea bueltatzean. Ez dakit, asko, ez da klubarentzako, nik uste dut, ez dakit zer duen bandera honek, ez magia dauka, ez sumatzen duzu herritarren guztian, burutan hastian zehar, dena daude horrekin, ze animok, ze ilusioak beste piztentxuen, eta, ez dakit zer soposatzen duen berez, baina zerbait handia dela, bai, dudari gabe, porque hori herritarretan nabaritzen da, bai. Bai, ala da, gehien bat, errua botako nioke, jende askoren lana ondorio bat dala hau, bakoitza bere arlon ustez oso jende ona bihurtu oso jende ona elkartu gehala, eta alde hortatik ni oso zoriontzuna talde honen parte izatea. Bai, esan dizulen, horrela tokatzen da, lasai hartu, behintzat Irungo udalara jungera, Irungo herri guztiari bandera eskintzera, Hondarribiko udalara etorri gara, nolabait ere herritar guztiari bandera eskintzeko, eta bai, orain guk ja elkarrekin bazkaritxo bat ingo dugu, talden neurrian pixka disfrutetu egingo dugu, egin behar delako, eguna handia delako. Venga, lasen duak.